Ongi etorri txerrendulariak web saiora, 3. astea dugu eta aste honetan tamalez ezin dugu beti bezala hasi, ze pasaren asteburuan ez dugu lasterketarik izan Euskal Herrian, atxeden asteburua, 3. asteburua izan da ere, baina hau akarra izango da, denboraldi osoan zehar lasterketarik gabekoa hemendik eta denboraldia bukatu bitartean. Beraz, asteburunetatik aurrera eta ja urriraino asteburu lasterketak egongo dira Euskal Herrian. Beraz, asteburuko errepasoari uko egingo diogu eta zuzenean eguneko gaiari joango gara. Pasaren astean gogoratzen duzue nola Euskal Profesional taldei buruz eta Euskal Uzti txerrendulariei buruz hitz egin genizuen eta agindu bezala aste honetan berdina egingo dugu afizionatu taldeekin. Horretarako, zerrenda egin dugu eta Euskal Herriko afizionatu talde guztien gizonezkoenak, neskenak aurrera egingo dugu. Euskal afizionatu mutilen talde guztiak ditugu eta horien zerrendei buruz hitz egingo dizuegu eta zenbatzuk botako dizkizuegu gure ustez urteko protagonistak izateko gai diren edo hautagai nagusiak diren horiek. Albiste nagusia eta importanteena da 2 talde berri ditugula eta iazko bideoarekin alderatuz 3, ze iazko urtean zehar talde berri bat sortu zen, Amurrio eta Laudio aldean Team ISAE sortu zen eta denboraldi berri honetan 2 talde berri izango ditugu Euskal Afizionatu tropelean. Batetik, bat berreskuratuta, kanpo taldea, Goierriko txerrendularitza bultzatuz taldea, bere talde bat berreskuratuko du, talde bala, bere betiko txerrendulariei aukera emateko, eta beraz, 9 txerrendulariei aukera emango die afizionatu taldean talde bezala aritzeko. Eta txerrendulari kopuru berdinakin, Zima Zepital taldea sortu da, Aranako Kirol edo txerrendularitza eskolarekin. Betianik Aranako kadete eta junior mailako txerrendulariak izan ditu eta ordenan sortu dira hanpo bezala bere betiko txerrendulari aukera emateko. Aurten genekien batez ere juniorretan asko pasan zutela, baina batzuk hain onak zirenez aukera gutxi ongo zirela betiko taldeetan eta baita ere pandemiak eragindako plantillen nahaste hori konpondu behar zen eta azkenean 2 talde berri ditugu. Egia da, 2 talde apal, plantilla txikiekin, 9 txerrendulari bakoitza, pauso handia da, ze duela urte asko taldeak galtzen gindoa zela eta aurten beste 2 talde berri albiste benetan ona dana. Eta zuzenean, guazen taldeak errepasatzera eta pixkanaka talde indartsuenetik apalerenera joango gara. Indartsuena iaz Euskal Egutegian laboralkuntza izan zen eta ez gure bideak besteagatik, baizik eta Euskal Afizionatu Egutegiko lasterketa edo txapelketa guztietan gaien duzirelako, bai nesketan, bai mutietan, gaur mutilei buruz hitz egingo dugu eta laboralkuntzak benetan indartsu dator aurtengo urtera begira. Kontuan hartu behar da ere 3 txerrendulari nagusi galdu dituela, Xabier Isasa, Unai Iribar eta Asier Etxeberria profesionaletara pasa diren, Euskal Tele Euskadirekin, beraz ia zituen 4 liderretatik 3 galdu ditu, baina geratu dana Xabier Berazategi Olaberriarra, benetan txerrendulari ona da, kalidade handikoa, hautagai argia hurrengo urtean Euskal Tele Euskadin egoteko eta beraz bere izango da taldearen liderra. Beste hainbat txerrendulari izango ditu berarekin taldearen lidergoa, baina bere izango da lidergoa eta iaz erakutsitakoa eta duela 2 urte erakutsitakoa kontuan hartuta, zuzenean uste dugu Berazategi urteko hautagai nagusitakoa dela gauza handiak egiteko, ez bakarrik Euskal Afizionatu Egutegian, baita ere kanpoko lasterketetan eta baita ere hemen lehiatzen diren lasterketa handietan Bidasoa, Nafarroa edo Espainiako Kopako lasterketetan. Laboralkuntzak aurten 18 txerrendulari izango ditu eta iaz bezala Jon Lazkano izango da euren kirol zuzendaria. Lehenengoa, esan bezala, Xabier Berazategi izango da taldeko liderra, berarekin egongo dira Iñaki Murua, Ailetz Laza, Jon Arakama, Ibai Ruiz Arkaute, Unai Hierro, hau fitxaketa izan da, baket aldetikan, Unai Hierrok iaz Antzulan irabazi zuen, bere burua ondo erakutsi zuen eta aurten laboralkuntzara salto egin du. Enekoitz Azparren iaz Errioxan irabazi zuela,
mailandeko txirrindularia da, bigarren urtea afizionatutan, badakigu bere anaiak zer egiten ari den profesionaletan, bera bide igualetik doa gutxi gara bera, eta laboralkutxan jarraituko du taldea lideratu edo taldearen erreferentetako bat izateko bidean. Iker Mintegi, hau gure ustez Xabi Berasategiren kin batera taldeko liderra izan daitekeena. Inoiz ez du irabazteko erraztasuni handirik esan, izan da langilea, eta izaten jarretzen du langilea. Egia da, zor bazken eroriko bat izan dula, eta eskumuturran zur batzuk hautsi ditula, eta patxaraz edo atxeden bat hartu beharko du, baina bueltatzen denan, seguro Iker beti bezala indartsu eta beti bezala lehiakor itzuliko dela. Taldearen ere, Iban Gomez ongo da, Asier Castilla, Ander López, Nikolas Alustiza, lehenengo urteko txirrindularia, iaz Euskal Herriko juniorrik onena izan dakoa, nesta eroriko serio bat izan ekainean, ikusi beharko da afizionatutan nola ibiltzen da, baina Alustizak seguro erakustaliak emateko etorri dela afizionatutara. Unai Zubeldia, hau ere lehenengo urteko txirrindularia, Daniel Casais, Xabier Intxausti, Inigo González de Heredia, Aitor Agirre eta Maxim Reno, hau guztiak lehenengo urteko txirrindulariak. Guazen orain beste talde indartsu batekin eta baita ere beste talde filial batekin, hau da talde profesionala goian duena profesionaletan. Hala da, hau Cajarrual Alea taldea da, izen berriarekin datoz, betiko Cajarrual eta orain Alea marka batu da proiektu honetara. Urtero bezala eta azken urteetan ikusten dugun bezala, Miguel Herriok eta Herriberritarrak zuzenduko du taldea, eta bertan bi referente izango ditugu euskal afizionatu tropelekoak. Bat, Arabarra, erantzungo Julen Arriklamengoa, eta egia da Julen Almerian taldearen kontzentrazioan eroriko nahiko larri bat izan zuela, eta besoan aberia handia egin duela, baina badakigu rodillo egiten ari dela indartzu, goguekin, hankak ondu ditu, bera oso ondo sentitzen zen denboraldia hasi baino lehen, eta eroriko arte. Ikusi beharko da zenbat tardatzen duen besoa berreskuratzen, eta hortatik aurrera ikusiko dugu Julen bueltatzen danean, iazko udako batez ere, udako maila errepikatzeko baidan, ze bizkat erakutziz gero, seguro Julenek hurrengo urtean profesionalizateko aukera izango duela. Eta berekin batera, Pablo García, hau da euskal afizionatu tropelean eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita ere estatu mailan, gehien entzuten ari den izena. Pablo García, iaz bikain ibili zen, gogoratu adibidez Madrid behazainen irabazi zuela Loinaz klasikoa, Loinaz klasiko entzutetxua, Madrilgo itzulirako antoagai nagusia zen, baina egun batzuk lehenago eroriko izan zuen, eta zur bat hautsi eta ezin izan zuen Madrilgo itzulia bere etxeko itzulia lehiatu, baina argi geratu da Gartxu, lagunek esaten dioten bezala, indartu zegoela iaz, estagier modun ibili zen Cajarrual Herria talde profesionalarekin Italia aldean, eta aurten afizionatutan jarraituko duen arren, argi dago Gartxu aurten profesionaletarako saltoa emateko dagoela, eta gian, iaz Mark Rostein gakin zuen bezala, zuzenean golturrea basatzeko saltoa eman dezake, benetan denboraldi hona egiten badu, horrela badirudieta. Eta ezin dugu ahaztu ere, beste bi txirrindularia referente izango direla, bat Arabarra, bestela Gaztela eta Leongoa, Joseba López eta Javier Ibáñez, referente izango dira Cajarrual RGA taldean, eta baita ere Cajarrual RGA taldeak duen ezaugarrietako bat, aurten da lehengo urteko txirrindulari asko fitxatu dituela, esan dezake haurtzaindegi bat dirudiela Cajarrual RGA taldea, hau positiboa da, etorkizunerako proiektua erakusten dute, baina egia da hainbeste gaztetasuna bideratzea batutan izan daitekeela. Hala ere, Zor Bazken eta Euskadiko selekzioarekin ikusi dugu nola Iman Etxeberria, Cajarrual Alea taldean ibiliko dana, laugarren postua egin zuela Zor Bazkeko lehenengo jardunaldian, beraz, lehenengo urtekoak fitxatu ditu, baina oso ondo fitxatu ere. Hauek izango dira Cajarrual Alea taldearen 25 txirrindulariak, Euskal Herriko talderik handiena Miguel Herrio zuzendariak zuzenduko dituena. Batetik Andonia Betxuko, hau Arabarra, eta hau Azkarra, taldeko elite bakarra, iaz lasterketak irabaztea lortu zuena, eta seguru aurten borrokatuko duela esprintetan sartzeko eta bera ere profesionaletara saltua egiteko moduko txirrindulari izan daiteke. Beste arabar bat, Joseba López,
Abel Bardeston, Vuelta a Guadalentín irabazi duen txerrendularia, Nacho González, Julen Arriolamengoa, Javier Ibáñez, Pablo García, Iñaki Díaz Tolosarra, Raúl López, Gabriel Rodas, Juan Diego Cano, Adrián Los Arcos, Mikel Olaechea, Diego Ruiz de Arcaute, Jaume Guardeño, Jan Castellón, Roberto Alonso, Lucas López, Martxel Etxeberria, Josu Etxeberria profesionalaren anaia, Alberto Fernández, Aimar Etxeberria irundarra, Beñat Caraballera, iaz Iruñerreko itzulia irabazi zuen txerrendularia, Samuel Fernández, Alejandro Belijar eta Jon Erdozia naparra. Eta bi talde esan ditugu eta seguro zuei beste bat faltatzen zuela, hiru azpi taldeak nabarmentzeko. Caja Ruralen filial da, Laboral Kutxa, Euskal Telebistaren filial eta Lizarte, Carfarma taldearen filial da. Lizartek iaz lau txerrendulari profesionaletara pasa zituen, lauak Carfarmara, Eugenio Sánchez, Iban Cobo, Igor Arrieta eta Pau Mikel. Egia da, hainbeste txerrendulari pasa eta taldea bizkat burugabe geratu dela, eta beste bi azpilider beste talde batzuetara jundirela, Javier Ibáñez eta Unai Esparza, bat Caja Rural aleagara eta bestea Eulenera, baina ondo fitxatu dute eta gainera bere oinarritik lider sendo bat eta gainera Euskalduna lideratzen saiatzen ari dira. Mikel Retegi izango da urtengo Lizarteren erreferentea. Txerrendulari gotzaile ona, jeitsirenan gutxik jarraituko duena, eta batez ere esprintetan oso ondo moldatzen dana. Beraz, txerrendulari osoa eta gai izango dana, benetan gauza politak eta lasterketa garrantzitsuak irabazteko. Beti bezala, Jon Armendarizek zuzenduko du taldea eta baita Javier Ruiz de Larrinagak, eta hau izango da Lizarte taldearen eraketa osoa. Ismael Goñi, Hugo Aznar, lehenengo urteko txerrendularia, iaz Gipuzkoako itzulia irabazi zuen txerrendularia, Jose Mañeru, Iban Menchov, Denis Menchoven semea, duela urte batzuk Italiako Giro eta Vuelta a España irabazi zituen bere aita. Nixon Rosero, Daniel Criado, Unai Aznar, Pablo Carrascosa, Pablo Castresana, Jorge Gutiérrez, Antonio Nieto, Dylan Jiménez, Pablo Castrillo, Sinue Fernández, Dylan Wesley, Bretaniarra, eta Mikel Retegi eta Diego Uriarte. Azken bi hauek izango dira taldearen referenteak, biak Lizarteren oinarritatik datoz, Ermitagaina txerrendulari elkartean aritu ziren, biak iruinarrak edo nafarrak dira, eta biak izango dira aurtengo referenteak, baitare Aznar anaiekin, baitare Wesleyekin, talde osuna du beti bezala Lizartek ondo badaki txerrendulariak nola landu, txerrendulari osonak lortzeko, eta beti bideratuta orain Carfarmara saltoa emateko, aurten badirudi batez ere Retegik aukera handiak dituela. Eta orain, ahaztu gaitezen filial taldeetaz, badirudi beti afizionatu maila eurena dela, eta ez beste talde asko daude, eta oso garrantzitsuak guazen beste talde batekin. Eta, agian filiales dana, baina azkeneko urteetan Movistarrendako txerrendulari batzuk probatzen ibiliana, ikusiko dugu aurten berdina egiten duten talde klasiko bat, Telkom On Klima Oses taldea. Urtero bezala, Luis Vicente Otiñak zuzenduko duen taldea. Iaz, batez ere denboraldi bukaeren erreferente argi bat izan zuten, Vinicius Rangel, orain profesionala dana Movistarrekin, eta aurten fitxaketa asko egin dituzte, elite batzuk, beti Telkom eliteak fitxatzen saiatzen dela, ez da hain esklusiboa Sub-23 beste aipatutako beste taldeak gehiago apostu egiten dute Sub-23 Telkok aukera ematen die eliteei eta elite gehien dituen taldea izango da. Erreferente batzuk, Mikel Mujika, elitea dana, Ander Amonarriz, orain arte afizionatutan ez duena oso ondo destakatu, baina aurreko lasterketetan, Sorbasken, bigarren jardunaldian oso ondo ibili izan. Beraz, baditu erreferente batzuk esperientziarekin, elite mailakoak, bai Euskal Herrian eta baita Euskal Herritik kanpo Telkomek lehiatzen dituen lasterketetan ondo aritzeko. Hau izango da txerrendularien zerrenda osoa. Batetik, Daniel Azkoiti, Aimar Berango, David Elustondo, Sergio López, Ibon Díaz, Daniel Martín, Iker Seminario, Keipik Esmertzek, Jon Jurio, Asier Castilla, José Marín, Eder Ruiz, Raúl Bastida, Joni Barlucea, Iker Cerviño, Álvaro García, Romanik Forquez, Ander Amonarriz, Mikel Mujika eta David Kovacs. Orain, guazen beste talde batekin, klasikoa bilakatzen ari dana, Eulen taldea Jirabira klubaren baitan
azken urteetan bezala David Etxebarri izango da taldearen kirol zuzendaria, benetan pixkanaka proiektu garrantzitsua garatzen ari dana Ismael Etxarri, eta aurten berritasun nabari batekin sorpresa handia izan zen iazko denboraldi bukaeran ezagutu genuenean, Unai Esparza izango da talde honen liderra. Unaiek orain arte bere ibilbidea Lizarten egin du, eta horrela jarraitza espero genuen dano, gainera iazko denboraldian gauzak oso ondo egin zituen, eta espero genuen Lizarten aukera izatea Kerfarmari begira, baina ez, erabaki du talde aldatzea, Eulenera joatea, eta agian izan daiteke mugimendu arriskutsu bat, ze filial baten egotea aukera ematen dizu ja erraztasuna dakasulako profesionaletan pasatzeko, baina ez, Unaiek apostu egin du Eulenengatik, ikusi beharko da zer muz ateratzen zaion, momentuz, berak esan digunagatik oso gustora dago taldean, Sorbaske oso gustora lehiatu du, eta bere izango da liderra, baina ez bera bakarrik. Eulenek bai apostu egiten dula beti 23 urte azpeko txerrendulariengatik, baina benetan garatzen ditula txerrendulariak eta ikusi beharko da zer moduz, 3. laugarren urteko txerrendulariak zer moduz. Unai Esparzarekin batera ondo ibili beharko da Julen Garzia, iaz podium bat lortu zuela Berriatuan, eta pizkanaka bere ibilbidea garatzen badu, bere 2. urtea egingo duela taldean, ikusi beharko da Julen gaidean bere burua sendo erakusteko lasterketetan. Hau izango da taldearen eraketa osoa. Batetik, Unai Esparza liderra, Aritz Urra, hau ere fintxaketa izan dana, eta esprintetarako oso aproposa dana, Julen Garzia, Asier Azkarate, Andoni Azkarate, Inigo Izagirre, Flavio Ortiz, Odei Murcia, iaz landetako turrean etapa irabazi zuena, Eder Camino, Unai Kuega, Oier Albizua, Aratz Guridi, Xabier Ansolo eta Ekaina Jarrista. Eta talde batzuk klasikoak bat ziren, hau besteak baino klasikoagoa da, ze ez dago mundu osoan afizionatu mailako talde zaharragorik. Bake taldea, betiko talde klasikoa, bake enpresak babestua eta lehioa txerrendulari elkarteak bultzatuta. Aurten, zuzendaritzan berritasuna dute, Andre Altuna izango da taldearen buru, eta taldea bideratuko duena duela 2 urteko egoerara bueltatzeko, duela 2 urte Jon Barrenetxearekin eta Javier Romorekin garaipen handiak lortu zituzten. Aurten ikusi beharko da iaz berriro hasi zuten prozesua bideratzen jakiten badakite. Iaz, bi erreferente nagusiak galduta gazteengandik eta beste prozesu eta proiektu bat bultzatzearen aldeko apustu egin zuten, ondo atera zitzaien, ze Unai Hierrok garaipena lortu zuen Antzuolan, eta baita ere Gernikako esprintean garaipena lortu zuten, aurten Unai Hierro taldetik joan da, lider sendoak dituzte, tartean Lander Lartitegi, Ondika Balza, eta ikusi beharko da Ander Altunaren lana nola dijoan talde honetan. Gaztetasunarengatik ere apostu egin dute, nahiko talde gaztea da, tartean ditugu Endika Balza, fitxaketa dela Elektroladesa taldetikan, Lander Lartitegi, betiko txerrendularia bakerentzeat, eta bere arreba bezala gauza politak inditzazkela afizionatu mailan, Alex Diaz ere hori biliko da, eta talde sendoa dute gauza politak egiteko debutegin. Hau izango da taldearen eraketa. Alex Diaz, Beñato Naindia, Borja Romero, Egoitz Aranzeta, Gorka Ortega, Joan Albert Riera, Lander Lartitegi, Mikel Agirre Beitia, Unai Zoilo, Aimar Erostarbe, Asier Casado, Endika Balza de Vallejo, Galder Bengoetxea, Kimetxe Txabe, Marcel Payares eta Unaz Iztueta. Eta guazen orain beste talde bizkaitar batekin, iaz honek ere prozesu berri bat martxan jarri zuen, proiektu berri bat zuzendaritza aldatuz, eta iaztik aurrera Beñat Intxausti da kirol zuzendaria Eixer taldean. Iaz ere, sorpresa handia eman zuten, zein Manol Alvarez, iazko fitxaketa izan zutena, maila oso ona eman zuen, egia da garaipenik ez zuela lortu berak, baina taldeari presentzia handia eman zion, abiatzen txapelketaren gatik lehian ibili izan, eta orokorrean urte oso bikaina egin zuen Imanolek. Aurten taldean jarraituko du, eta taldearen erreferente bat izango da, Daniel Kabia gaztearekin batera, eta bien artean ikusi beharko da taldeari garaipenak ematen dizkioten, ze askotan Eiser, Bakerei ere iaz, Elektroladesa eta
Euleni garaipenak lortzea kostatzen zaie, beste 3 talde handiak asko jaten dituzte, baina iazkoa ikusita Kabia eta Albarezekin seguro Eixerrek garaipenak lortuko dituela aurten. Hau izango da taldearen osaketa guztira, 19 txirrendulariekin, Asier Uriona Barrenetxea, Dani Kabia, Iker Barandiaran, Imanol Álvarez, Iñaki Trujillo, Adam Bent, Adria Bartrina, Alex Ashman, Ander Arispe, Ander Ganzábal, Ander Ormazábal, Ben Hooligan, Eder Moreno, Eneko Apodaca, Fergus Robinson, Gerard Bofill, Lander Hernández, Oyer Muñiz eta Unai Atutxa. Guazen orain Arabara, aurtengo denboraldi arte Araban talde bakarra geneukan, eta hau da, Elektroalabesa Zuia B-Safe taldea. Duela urte batzuk garatzen joan taldea, eta dagoeneko gauza politak indituena, duela 2 urte lazkaon Julen Latorrerekin euren lehenengo garaipena lortu zuten, eta hoi marka handia izan zen. Iaz, 2 garaipen lortu zituzten, bat Kantabreko itzuliko lehenengo etapa Endika Baltzarekin, eta bestea Baramioko igoera bortitzean, garrastatxun, Oier Aldamak irabazi zuen. Pixkanaka garatzen joan taldea, zuzendaritzan ere berritasunak izaten ari den taldea, iazko zuzendaria mantentzen da, baina pixkanaka moldatzen joan taldea, iaz babesle berriekin bultza eman zioten proiektuari, eta orduan horrela jarraitzea espero dugu. Zuzendari, Xabier Ortuzari izango da, iazko urte arte tropelean ibiltzen zen txerrendularia, eta hauek izango dira bere referenteak, batez ere uste dugu esan dugun izen bat Oier Aldama, iaz garrastatzun irakutsi zuen goraka oso ibiltzen dela eta irabazteko gai dela, eta sprint txikia egon zen garrastatzun eta bera erraz nagusitu zen, eta hau izango da taldearen referentea, baina baita ere hemen ditugun 13 txirrendulariak: Oier Aldama, Pablo Álvarez, Anela Lozena, Erik Arroyabe, Eneko Bediala Uneta, Iñaki Guaresti, Iñaki gogoratu Euskadiko selekzioarekin Espainiako 23 urtezpiko Sekroles txapelketan paper oso ona egin zuela, 4. postua lortu zuela, eta indarrekin datorrela batez ere orain denboraldia hasierarako Oian Larrazabal, Unai Pagazortundua, Eneko Perez, Jakub Pilesek txekiarra, Miguel Sainz, Jorge Subijana eta Joseba Torres. Orain Gipuzkoara goaz, Gipuzkoako 3. taldearekin, Eibar txerrendulari taldea, hau ere klasiko handia da, Debabarrena izenarekin, eta Eibar Energia izenarekin ezagutu dugu azken urteetan. Orain Eibar txerrendulari taldea, urtero ezala, Galder Zuenek zuzenduko duen taldea, eta talde honek aurten erabaki du batetik iazko blokea mantentzea eta nahi zuten txerrendulari guztiei jarraipena ematea, baina baita ere fitzaketa asko egin ditu juniorretatik. Talde garrantzitsua osatu dute juniorrekin, egia da ez direla gehienak lehenengo mailako txerrendulariak juniorrean egin dutenagatik, baina garatzeko txerrendulariak dira, eta seguro aurten Eibar txerrendulari taldeak presentzia handiagoa izango duela lasterketetan, batez ere juniorretatik etorritako txerrendulari hauei esker. Hau izango da taldearen eraketa: Aimar Aiestaran, Ander Altuna, Jokin Amorrosta, Eneko Arrospide, Beñat Fernández, Enaitz Garay, Arkaitz Garmendia, Ander Gutiérrez, Miguel Ledesma, Jon Morillo, Mikel Pérez de Óbanos, Asier Pozo, Alfonso Roca, Granadako txerrendularia, Aimar Ruiz de Larramendi, Aritz Zein, Telmo Senperena eta Ibai Unamuno. Berriz ere Nafarroara bueltan, eta lehen 3 talde filialei buruz hitz egin dugu, Laboral Kutxak, Jarrualea eta Lizarte taldei buruz, eta badago 4. filial talde bat, baina kasu honetan ez da profesional talde baten filiala, baizik eta beste aficionatu talde baten filiala. Latorre taldea da, eta bere jatorrizko taldea Telkom Onklima Oses taldea da, eta talde honen papera argia da, txerrendulari denei eta denek esaten dudanean, saiatzen direlako talde handia esaten, eta txerrendulari askori aukera ematen saiatzen dira, aukera izan dezaten talde batean afizionatutan lehiatzeko, eta Latorre taldea horrela ibiltzen da Euskal Tropelean. Aurten ere talde handia osatu dute, 24 txerrendulariekin, asko juniorretatik datozenak, beste batzuk estatu mailatik edo Euskal Herritik datozen txerrendulariak, ez direnak gai lasterketetan aurrean ibiltzeko, baina bai gogoekin dabiltzala afizionatutan ibiltzeko, eta Latorre taldeak aukera ematen die. Aurten
24 txirrindulari izango dituzte esan bezala, eta beti bezala Jose Ignacio Armijo, hau bai, klasikoa dana, izango da hauen zuzendaria. Txirrindulariak hauek izango dira: Max Agirre, Oian Goenaga, Aritza Kramer, Eñaut Kramer, Asier Lasa, Xavier Goñi, Gorka Molinero, Aitor Ondarra, Diego Pérez, Mikel Goikoetxea, Romeo Garballo, Alejandro Martín, Óscar López, Aritz Cobos, Oiar Larrañaga, Héctor Aurrekoetxea, Mikel Irigoyen, Oti Elcano, Jon Altuna, Nicolás Aguirre, Mikel Delgado, Guillermo Rubio, Rubén Llorente eta Miguel Azkona. Eta La Torre taldeak egituen duen bezala, beste talde batzuk daude, euren helburua da txirrindulari aukera emateko, ez hainbeste beste talde batzuk ibiltzen diren bezala, garaipenetan pentsatzen edo obrenak fitxatzen saiatzen direnak, beste talde batzuk daude, paper oso garrantzitsuarekin, txirrindulari guztiei aukera emateko, tropelean ibiltzeko. Horietako bat ere, Zabalgarbi taldea da, urte batzuk egin dituela Euskal Tropelean, duela urte batzuk saiatu ziren Espainiako Kopan ibiltzen, eta egia da, ez zela idirik onena izan, baina orain ondo egonkortu dira Euskal Tropelean, euren papera betetzen dute, eta aurten ere taldea ateratzea lortu dute. 20 txirrindularekin aterako dira, talde benetan handienetakoa, eta hauek izango dira, beti bezala, Koldo Gotzaga bizkaitarrak zuzenduta. Txirrindulariak: Aimar Allende, Bogomil Georgiev, Aimar Larrañaga, Gorka Martínez, Aritz Ramón, Jonander Urruela, Lander Sacristán, Íñigo Vinuesa, Dylan Daniel Rojas, Ibai Bidaurruzaga, Aitor Martínez, Hugo Sanz, Javier Méndez, Pello Pérez, Daniel Ugarte, Gerai López, Imanol Arriortua, Erlantz Calvo, Asier Larrañaga eta Jeremi Brina. Eta guazen orain talde txikienekin eta gazteenekin, esan dugu bi talde berri ditugula, eta iaz sortu zen talde berri bat, iazko denboraldian zehar sortu zen Team Isae taldea, Xabier Eiluzek zuzenduta. Talde hauek, La Torre eta Zabalgarbi bezala, txirrindulari aukera emateko talde batean aritzeko, garrantzitsua da txirrindulari guztiek edo albezain beste tropelean talde bezala aritzea eta talde lanak ikastea. Team Isaen 9 txirrindulari arituko dira, eta hauek dira: Inar Alonso, Oier Delgado, Alejandro Álvarez, Eli Alejandro Sisimiz, Anartz de Ibero, Iker Gómez, Iñaki Irazoki, Mohamed Amine eta Julian Steven Ortiz. Eta orain beste bi taldeak sortu berriak direnak. Bat, lehenengoa, Anpo taldea ez dela sortu berria, du urte asko egin ditu afizionatutan, baina egia da azken urteetan Laboral Kutxarekin zegoela, baina Laboral Kutxa Euskadi Fundaziora pasa zen, ez duela talderik izan Anpo taldeak, baina aurten bueltan dira, Iñaki Telleriak zuzenduko duen taldea. Txirrindulari hauek izango ditu guztira 9. Enaitz Ayerbe, Aitor Azpilikueta, Adur Barandiaran, Mikel Barandiaran, Roberto Carlos Barrero, Ibai Ronsoro, Mikel Elorza, Aitor Garmendia eta Aratz Gorrotxategi. Eta bukatzeko beste berritasuna, afizionatuen tropelean, Sima Zepial taldea Aranako txirrindulari elkarteak sortua. Honen zuzendaria Esteban Martirena izango da, eta talde honek ere 9 txirrindulari izango ditu. Honako hauek izango dira taldearen txirrindulariak: Daniel Modenez, Diego Macho, Txek Zigi, Ibai Llano, Ekaitz Ruilope, Iker Rial, Lander Ollero, Asier Iglesias eta Ekaitz García. Beraz, hauek guztiak dira Euskal Afizionatu Tropelean ibiliko diren txirrindularia eta taldeak. Espero dugu inor ahaztu ez izana, bestela zaiguzue, beti bezala adi ibiliko garela berritasunei eta bar. Egia da, gero denboraldia pasatzen denean batzuk erortzen diala, eta baita ere, batez ere Europa eta atzerritik etortzen diren txirrindulari berriak izaten ditugula, eta horrek saltxa pixkat ematen dio tropelari txirrindulari berriekin, azken urtean Vinicius Rangel ikusi genuen bezala, edo Kajarru Alderria taldeak eta ekarri zituen txirrindulariak iaz, eta seguru aurten Kajarru Alderriak batzuk ekarriko dituela. Beraz, jarraitu beharko dugu taldei adi, zein txirrindulari ditugun. Egia da, errepaso bazkar batean, inoiz baino atzerriko txirrindulari gutxiago ikusi ditugula, nahiz eta Espainiar asko egon beti bezala, baina egia da, Hego Amerikatik eta Europatik txirrindulari gutxiago daudela, nahiz eta batzuk badauden. Hau izan da dana, eskerrik asko gure bidea ikusteagatik, gogoratu txirrindulariak kide izateaz, eta hurrengo arte!